ezkaratzian gaur saioan bidaiatu egingo dugu, baina ez dugu abioirik hartuko. Espeziak erabiliko ditugu. Turkiaraino joango gara eta bertako barazkiekin ikeragarrizko plater goxoa egingo dugu eta aukeratu ahalko dugu horrelako kurri edo horrelako garam masala eta beste hainbat espeziekin zaporeak nola gureganatu. Geratu eta ikasi gurekin. Ongi etorri gaurko ezkaratzian saio berri hontara eta gaur tuba uigur etorri zaigu ezkaratzian sukaldatzera. Kaixo, tuba, zemuz? Ondo. Bueno, tuba, zu nundik zatoz? Turkiatik. Bueno, ja, baina Bergaran bizizea. Bai. Eta ze auzotan bizizea Bergaran? Bidegurutzetan. Bidegurutzetatik dator gaur tuba. Bai. Ongi etorri eta gaurkoan errezeta turkiar bat egin behar dugu. Bai. Ze egia da, nik dakidanez, tubak daukala bere eskuartean magia berezi bat. Bai. Ezta? Eta da, barazkiekin egiten dituzula ikeragarrizko platerak. Bai. Bai? Bueno, nola da errezetaren izena? Errezetan izena da, turko zezango? Bai, mesedez? Bai, Arap tabası. Arap tabası egin behar Bai. dugu, gaizki esan da, baino hori da. Eta errezeta hontarako zer beharko dugu? Behar dugu, barazkiak, patata, Boniatoa jarriko jogu baita ere, baratxuria, tipula, tomatea freska eta piperrak. piperrak. Bai. Baino egin dezakegu beste barazki batzuekin ere bai. Bai. Nahi baduzu alduz erabili porrua, edo berenjena, kalabazina. Daukazutena, ezta? Daukaguna, Bai. garaian, garaikua, Bai, hori da. Hemen ere erabiliko dugu aragixetua, bai, hau txalana da, ekologikoa, baino bai, alduzu erabili nahi duzuna. Bai, hori da. Zer gehiago, gurina botako diogu, bai, pixka. tomate saltsa, Bai, guk egiten dugu tomate konzentraoekin. hori da, eta pasta bat izaten da. pastaekin, Bai? eta erabiltzen dugu piperra pasta ere, bai. Bai. Eske hor daukagu Beste gauza batzuk, daukate eguzki potente bat, Bai. eta orduan lehortu iteie piperrak Bai. eta tomatiak, bai, hori da. holan konserbatzen dugu eta hori ematen da beste Zapore bat, zaporea, hori bai. da. Bueno, Bai. eta gero espeziak erabiliko ditugu, ze karo, Turkian espeziak erabiltzen dira. Bai, erabiltzen dugu denetik, bai. Bueno, guk gaur erabiliko dugu, gero komentatuko ditugu, Bai. baina zuen gustoko espeziak erabili ditzazkezue berdin-berdin. Bai, ez Bai? baduzu nahi, ez duzu behar erabili. Hori da. Hemen daukagu mezkla batzuk. Bai, eta gero kontatuko dizuegu zeintzuk dien, bale? Bale. Eta hola jendeak nahi badu, apuntatu dezala. Bai, okay. Bueno, eta nik beti gonbidatuei egiten diet galdera berdina. Zuk sukaldatu, kozinatu egiten dezu, baina harrikoa fregatzen dezu? Bai, dena. Dena, hori da, noski, beharko, ez da? Bai. Bai. Etxean ni naiz jefa, erregina, eta Dana. Eta langila baita. Eta langia, eta sukaldaritza, eta garbitzaia, Eta denetik egiten dezu, Eta tuba. denetik, bai. Oso ondo. Bueno, gaur tubarekin egingo dugu, nola da plateraren izena? Arap tabası. Eta ikusiko dezute, ze erresa, Super. goxoa Bai, eta moldagarria. bai, Guazen, ezkatzian sartuko gea. bai. Venga. Bueno, tuba, zuk esan diazu, barazkiak moztu eta txikitu behar ditugula. Bai. Errezeta honen gauzarik oberena niretzako da, kazuela batean egiten dela dana. Bai. Eta gero labera doa. Lan gutxi. Oso gutxi, oso ondo. Zikindu, gutxi baita. Hori oso ona da. Bai. Hori da. Orduan, zerkin hasiko naiz ni, eta zu, venga. Patatekin, igual. Venga. Ni patatekin? Bai. Zu hasi, venga. Eta ni tipulakin? Vale. Venga, fenomeno. Bueno, orduan, araptabasi egiteko, barazkiak txikitu behar dira, nola txikitzen dituzu?
holan, txiki... Zatitxotan? Bai, zatitxotan. Bai, dado txikiak bezala. Bai, Ados, bale. Orduan, dena zatituko dugu, dado txikiak izango balira bezala, eta jarriko ditugu hemen kazuelan zuek ikusteko, bai? Ze barazki moztu ditugun eta nola. Zuk tuba betidanik sukaldatu dezu? barkatu, ze esan oso? Sukaldatu dezu txikitatikan? Bai, txikitatik. Txikitatik, ezta? Txikitatik. Esken, gure kulturan, Bai? neskak, ikasi behar dute txikitatik, etxeko lanak eta... Eta sukaldea, ezta? Sukaldea, eta Claro. lana gero... Etxekoi jaten emateko? Bai, Bai. senarra topatzeko, baina... Senarra topatzeko, oso importantia da, hori garai baten ere hemen gertatzen zan, Bai. eta ikasi behartzen duen josten, sukaldatzen, garbitzen eta Garbitzen, kantatzen ez dakit, bai, baino. umea bueno. zaintzen, Hori da, ezta? Bai. Denetik, bai. denetik. Eta sukaldatzea gustatzen zaizu, Bai, oso ondo ematen zaizu, baino batez ere, niri kontatu diate zure Bergarako lagunak, barazkiekin marabillak egiten dituzula. bai, eske... Igual, niretzat gauzak simpleak normalak jatekoak dira, baina hemengo jendia igual ez dauka ohitura holan erabiltzeko... Noski, ezta? Claro, ze zure lagun asko eta zu ere bizi izan zara hemen bertako nekazariekin, ezta? Bai, Hor badaude eskubaratzeko Jon eta Nere baita ere, Bai. eta karo, eskura eduki dituzu, barazki asko, ez? bai, Eta orduan beraiek ikasi dute asko zurekin sukaldatzen ezberdin. bai, bai. Ikusten dezute gaur hemen erabili behar ditugun barazkiak ez direla arraruak. Ez, Ezta? ez. Zuek adibidez okra erabiltzen dezute? Bai, Bai, ezta? baina daukagu desberdina oso Fina? finak eta oso Txikiak, motxak. Eta Ah, hori bai. Turkian Bai? sikatzen dugu, Bai, begira. sukaldatzeko neguan Bai? modu desberdinetan. Claro, zen eguan barazki gutxigo edukitzen dituzu, ezta? Eta Bai. orduan lehorreratzen dira, lehortzen dira, Bai. kozinatu ahal izateko baita ere. Bai, Okra da beste barazki mota bat, nik ezakit oso ondo esplikatzen da berdea, piper baten forma dauka igual, ez? bai. Baina ez da piperra, Ez da da beste piperra. gauza bat. Erabiltzen da Indian eta Bai, hori da. modu desberdinetan, bai. Bai, hori da. Baina guk hemen gaur, erabiltzen ari garen barazkiak ikusten dezute edozeinek, edozein lekutan topatu ditzazkela eta moldatu ditzazkela. Ez da, lehen aipatu dezu albergina, berenjena adibidez. Bai, kalabazina, edo Hori da. porrua, edo ez dakit, apio. Apioa baita Apioa ere, ere, gustatzen bai. baldin bazaizue, hori Bai. da, ezta? Edo ez dakit, brokoli, koliflor. Bai, gainera, errezeta hau zuek aipatu didazu askotan egiten dezutela, ezta? Bai, eske... Esplikaukot hori nola egiten dugu Turkian. Bai, Hau, claro, hori hemen, da. Labian sartuko dugu hemen, baina Turkian edo nire etxean ez dugu egiten etxean. Hor, kalean beti iruden da, Bai, dare batera. Okindegia, bai, arategia eta fruteria edo... eta fruta denda. Bai, Bueno, fruta denda. orduan osirondon bezala ia, ezta? Bai, Arategia parean daukazute, Bai. hemen ogia eta barazkiak ere erosi ditzazkezute. Oso Bai. ideia ona da hori. bai. Bai, claro. Eske erosten duzu osagaiak, Bai, eta gero arategitik erosten duzu haragia, bai. eta eramaten duzu okindegira. Osea, zukuten zea zure etxera osagai guztiekin, Bai. egiten dezu prestaketa hau, Bai. eta gero eramaten dezu okindegira. Ez, arategia Bai. prestatzen duz zuretzat. Ah. Hor erosten duzu zuk haragia, eta hor... Ah. Beraiek prestatzen dizute? Bai. Ah, Ez ze duzu ona. ordain behar gehiago prestatzeko. Hortik begira. erosten duzula haragia. Vale, Eta gero okindegia, bai? Labean sartzen dute. labean sartzen dute, ez duzu ordaindu behar, hori, sukaldatzeko, bakarrik ordaindu behar duzu ogia. Ogia gero erosiko dezuna. Bai. Orduan da, esaten da bezala benta indirekta. Bai, Zeharkako benta indirekta. Bai. salmenta bat egiten dizute, Bai.
Eta hori ere hemen garai batean egiten zen, errotak zeudenean, eta gero okindegiak labe komunitario horiek egoten ziran, eta ordun jendeak, ez da, ogi egiten zuen astean behin edo bitan, eta labe horietan jartzen zuen. Oraindik ere Galizian egiten da. Empanada egiteko, oraindik ere egiten da. Ze ohitura polita, Gainera kontatu diazu, klaro, bakoitzak ezberdintzeko, zezuk ezakizu nola zein dan zurea, orduan nola egiten dezute hori? Familia bakoitza dauka bere izena, bere kasuelan, idatzita, ara. Eta horrela zuk zure nahasketa zure etxera eramaten dezu, eta ez beste batena, adibidez. Ze ideia honatuk hori asko gustatu zait. Igual hemen Osirondon ere hasi beharko gea labea edo okindegia, ozeoz ez? Labe komunitarioa, eskatu beharko dugu. Ez da txarra hori, Ez da txarra. Gero gainera jendea merkatuan, azokan, hemen bezala juntatzen da? Bai. Ez? Bai. Hitz egiten eta edo... Bai, baina desberdina da. Jendea... Bai? Hemengo da bezala, ez da hain desberdina. Egongo dira gauzaz berdinak, baina hitz egiten emakumeak seguro daudela bata bestearekin. Bai, eske hor egiten da adibidez goizian, merkatuan, emakumeak egiten die ogi bat berezia ez dakit ezagutzen duzuen. Hora, planua da? Bai, ze goxoa eta biguina dago. Barruan gaztaia eta espinaka... Nola deitzen da hori? Börek. Bai, hori dago oso goxoa. Eta hori eskatzen duzu, nahi duzuna, nahi bat duzu patatekin edo aragiaekin edo espinakaekin, eta teekin hor gozaltzeko. Eske hori da zuen gozaria, ordu. Eske ze gozari goxoa. Eske hori marabila bada. Ai, ze goxoa, bai. Gustatu zait ideia hori, Eta hor juntatzen zeate tea hartzen baita ere. Tea hartzen eta gozaltzen. Eta gozaltzen. Indarra hartzen. Egun guztia, pixkat aguantatzeko. Orduan hau ere gozaldu daikeo? Bai, zergatik ez? Hala, ikustezu hemen ja zenba gauza ateratzen nahi gean, Ze hau, bazkaritarako, afaritarako eta gozaltzeko ere, izan leike. Barazki pila dauka. Patata eta boniatoa jarri behar diogu, eta aragia. Orduan, eske da plater osoa. Bai, kompleto. Denetik handauka. Bai. Eta zuek hau jaten dezute egunerokotasunean. Eguneroko plater bat dau. Bai. Zuk adibidez hemen, sukaldatzen dezunen euskaldunentzako, gauzak aldatu egiten dituzu? Bai, pikantea ez dut erabiltzen asko. Pikantea gutxi? Guk gutxi, pikantea. Bai, nire alaba jaten da, baina... Hombre, karo, zure alaba da. Zu jartzen dio, zu jatekoa beti. Batzutan kesatzen da, baina nik esan dut, hori da plater unikoa eta jan behar duzu eta... Hori da, nik ere etxean hori egiten dut, hori dago jateko. Bai. Ez badezu nahi, ez dezu jango. Bai. Listo, ez dia hiltzen, ez da? Ez dia gozo hiltzen. Baina ikasteko poliki-poliki danatik jaten eta... Hori da, ematen da, zapore berezia eta... Bai, eta gainera ezagutzen duzu, beste zapore batzuk hori importantia da baita. Zenbat ale botako dizkiot berakatza? Bi ondo? Bai, nahiko. Fenomeno. Berakatza bai esan dugu lehen, hau txikixiagoa egin beharko dugula, ez da? Haina handia ez. Ikusten dezute gainera, ze ederra gelditzen ari dan, eta ze kolorea hartzen ari dan, Importantea da, janariak koloretsua izatea. Tuba, Zuek Turkian kolore pilo bat erabiltzen dezute baita, ez da? Bai. Zuk etxean ere, pentsatzen dut? Bai, eske jaten dugu arragi asko. Bai? Baina barazkia ere erabiltzen dugu asko. Pilo bat, pilo bat. Eta dauzkagu perejila bezala hierba asko, fresko jaten dugu. Bai, belar freskoak. Bai. Eta hemen ez dut ikusten, hemen ez da... Ez, hemen Euskaldunak perrexila eta berakatzatik aparte gauza gutxi. Menta, adibidez. Menta guk mojitoan jartzen dugu. Mentarekin ez dugu guk sukaldatzen asko egia esan. Bai. Baina zuek zuek sartzen dezute menta, baita ere?
Bai, erabiltzen dugu janerria desberdinetan, Bai. freskoa edo Beroa. zikua, Ah. lehertuta, janeri desberdinetan. Ah, Igual- bale, ados. Menta belarra erabiltzen dezute, segun, ezta? Bai. Lehorra edo freskoan. Bai. Karo, ez dauka zer ikusirik, zaporea. Zaporea Hori desberdina egia da. Bai. Guk hemen mendaroa badaukagu, menta, baina egia da normalean infusioetan edo gozoan erabiltzen degula, eta ez gaude ohituta belar freskoak jartzera. Bai. Udako ensaladan adibidez erabiltzen dugu menta. Ai, ze goxoa, eta nola egiten dezute udako ensalada adibidez? Dauzkagu, ez dakit, Ensalada pilo bat ensalada dauzkazute. pilo bat, bai, ez da bakarrik tomateekin. Hori da. Pepinoa erabiltzen dezute. Pepinoa erabiltzen dugu Asko. asko, eta nire gustatzen zait asko, eta nire lagunek hori Ruiz eta nire... Ikasi dute jaten pepinoa? Ez, barre egingo dute, eske nire gustatzen zait asko, eta Claro, erabiltzen eta- dugu asko, eta adibidez, nik nire alaban meriendako tuperdan, bai? ipintzen dut jateko. Pepinoa, noski Pepinoa, baietz. Claro, euskaldun batek pepino gusten du, eta normalean korrika ateratzen da. Bai. Ez daki zer daukagun pepinoakin, baina da gauza bat, bai, resistitu iten zaigu Bai, pepinoa. baina daude pepino desberdinak. Hemen erabiltzen duzue luze Bai. holandesa. Bai, hori da, bai. Guk- Bueno, ez pentsa, guk igual potzologoa lehenengo ez dago erabiltzen pepinoa. Niri gustatzen zait, eta biak. Egia da, txikiagoa dela pixka fuerteagoa, eta holandesa urgeio dauka, ez? Eta Bai. suabegoa da. Bai. Eta guk dauzkagu desberdinak, txikiagoak, Bai, olakoak, eta hori da. jaten da azalekin. Azalarekin. Bai. Oiek egiten dituzue hau gainetik botako dut? Bai, Bai. Hor, erdian botako dut. dana batera. Dana batera. Gero ikusiko zuten. Eskua sartuko diogu honi gaur. Bai. Eta hau, Eta erreza, hori hola. ere bai. Venga. Oso ondo. Eta orain, olioa, Olioa. Hortxe daukazu, bai, tomate saltxa, eta espeziak ea pasaukat. Bai. Argia ere, bai? aragia ere bai, botako dut? Bai. Venga, ba. Ikuste zut ez da erresa hau? Ez ez dau batez ikindu behar. Inago emozionauta honekin. Venga. Bai, desente bota behar da, ez? Bai. Ni botatzen jungo naiz, Vale. zuk esan, bai. Guk erabiltzen dugu ardiana, aragia. Arkumea erabiltzen dezute. Bai, Aziko eta xoa. hor daukagu argi erraza bat. Bai, Erraza. ardi, bai, emota bat, bai. Dauka bustana, Bai. ez dauka bustana holan bustana finia txikia, dauka bustana, Pomposua? bai, grasa beteta, Bai. bai. Bale. Eta erabiltzen dugu grasa hori aragiakin bete. Bale. Ez dugu erabiltzen. Oli hori. Hori dauka grasa asko, Claro. eta hori ematen da... Zapore oso berezia. Zapore oso berezia. Noski. Igual zuentzat izango da... Pixka fuertea. Fuerte, Bueno, baina- hemen ardikia jan izan da betidanik, eta egia da, nik usten dut gure memorian ere badagola zapore hori. Bai. Baina geroz eta gutxiago jaten dugu aragia, eta hau izan daiteke era bat, Bai. berreskuratzeko pixkat aragi hori. Egia da nik, koftak egiten ditudala, eta ardi aragiarekin egiten ditut. Bai. Karo, eskatzen diot arakinari hori txikitzeko eta arraro begiratzen dit, bakizu. Bai. Bai. Zuri ere arraro begiratuko izute batzutan. Bai. Bai. Bueno, olioa bota diogu, ze guk txal aragi ekologikoa erabiltzen ari gara, eta zer gehiago botako diogu? Tomatia. Tomatia botako diogu. Venga, zenbat, dana? Igual bai. ez. Bai, igual bai. A ber. Venga. Bai, Igual ez? dana, ez que ez Venga, daukagu pasta Claro. konzentrado hori. Tomatea erabiltzen da zaporea emateko eta baita humedadea, ez? Bai, Mantentzeko bai. pixka bat. Vale, ados. Ba, orduan dana botako diogu. Eta ez dakit... Gurina, goiarakada bat esaten zenidan, Bai. gutxi gora bera, bueno, Bai. ba hori ere neurtzeko, akaso egin dezakegu, ba, erditxo bat edo, ezta? Horrela, oraindik gogor xamarra dago, baino, bueno, badoa temperatura hartzen. Eta hau dena egingo dugu hemen nahastu. Vale, eta, Gatza. venga, gatzazuk bota. Nik hau pixkat zatituko dut.
Oantxe bertan, ezkaratzian sartuta dauden emakume euskaldun guztiak eskuak burura botatzen ari dira. Ai, ama, ze haidi hoiek hemen egiten, hoxe haidia pentsatzen. Ziur nao. Baina ez dakizute honek ze itxura ederra daukan ja. Oso ondo, eta Piperra. piper beltza erabiliko dugu, bai? Piper beltza oso importantia da. Bai, piper beltza Danarako. danarako. Danarako erabiltzen da, karo. Ensaladara ere. Ensaladan pepinu, Bai, bai, eske hori da. Bai, denerako erabiltzen dute, egia da. Ondo. Gero baita ere, erabiliko dugu piper hautsa gozoa. Bai, gozoa. Bai? Hori da, dulce. Bai, hori da. Eta hemen, punta bat edo zenbat? Nahikoa honek. Nahikoa, bai? Bai. Goiarakada txiki bat, kafe goiarakada txikitxo bat erabiliko dugu. Piper hauts gozoa. Hau dago pixkat, keetua. Hau mau bidea usaindu. Bai, hau oso goxoa dago. Hau, igual, gutxi, ez dakit Bai. oso pikantia. Ezpeletako piper hautsa botako diogu, edo piper hauts pikantea erabili dezakezute baita, ez? Bai. Hau pitxin bat. Bai, Pitxin bat. Hortxe, ze Jasta. piper beltzak ere ja pikau itxeu. Eta, hemen dauzkagu Vale. Bi nahasketa dauzkagu. Bi nahasketa. Bai. Bat izango litzateke kurri, ez Bai. da, gozoa, ez da oso pikantea, Ez. eta bestea da garam masala. Garam masala. Nik uste dut, aragian dako garam masala... Hobeto. Hobeto. Bai. Hau oiaskoekin... Bai. Gozogoa da, suabegoa da, ordun, adibidez, oiasko haragia jarriko bagendu, kurri suabe bat, ondo. Bai, Bai. ondo. Baino, egia da, txalak badaukala beste potentzia bat, Bai. eta ordun erabiliko dugu garam Bai, masala. eta gainera hori dauka kumino. Bai, hori da. Honek dauka kuminoa, fenogreko, vale? Dala beste espezie bat, hori hemen gutxi ezagutzen dugu, zilantroa, mostaza, ziapea dauka baita ere, Bai. intxaur moskatua, kanela, hinojoa, klabua, kardamomoa eta erramua. Eta zergatik ateratzen ditugu espezien nahasketa hauek? Ba, erresagoa dalako, Bai, ezta? bai. Espezieekin ohituta ez bazaudete, komenigarrigoa da nahasketa ja erostea eginda, bai? Ze orekatua dago, bai? Bai. Gu hasten balin bagea botatzen gauzak eta ezakigu zenbat, Bai, ba igual geldituko da ez, bai. arrarua. Hemendik zenbat, beste kafe goiarakada punta bat? Bai, Bai, bai. ezta? Ordu hau, horrela, sartuko dugu, pixka gehiago. Ya está. Nahiko, ez? Ya está, bai. Kafe goiarakadatxo bat, baita ere. Horrela ondo? Bai, Vale. Eta, oin. Nahaztu dana, oin, eiteu bergaran. Eiteu, oin. Oin nahaztu dana, nik guantea jarri etortako, Bai. Eta zu bitartean, ze ura botako ere duzu? bai, ura ere bai, Hori da. pixkat. Urpikin bat. Ederki. Ya está. Oso ondo. Bueno, eta zuk hau prestatzen diezu eskubaratzekoei. Eskubaratz da hemen Bergaran dagon ekoizle kooperatiba bat. Eta, bueno, tuba bertako laguna da, oso laguna da, urteetako Bai. laguna. Eta beraiei prestatzen diezu zuk hau? Hau ez dakit, baina igual bai ez. Olako, ez dakizu, Ez dakit. kontatuko digute. Bai. Etorriko dia bihar eta esango dute, ba guk ez dugu jan hori oraindik tuba, Orduan, a ber. Bueno, orduan hau dana nahazten dugunean, hau labera sartuko dugu. Bai. Vale? Eta nola sartzen dezuzuk hau labean? A ber, Oin, eske ikusten dut igual bandeja handian Finagoa geldituko dala, ez? Vale. Horreko izango da. gauzea da hortaz, hau oso fin egon behar dala. Bai, gero bai? espatula batekin hartu, aportu barik eta platera. Eta platerean jartzen dalako. bai. Ados. Eta egiten dugu ketxian pixkat ensalada Bai? eta Claro. Eta nahasketa hau, ez? nahasketa. Eta egiten dugu beste salsa bat de yogur. Ai, salsa. bai, nik hori egiten dut Grezian pilo bat. esaten die jatxiki, Bai. eta guk esaten dugu jatxik. Txatxik. Gauza berdina. Bai, baina, bueno, beste era dago pelea batera. da, Noski greziana, baietz, bai. noski baietz, hori da. Greziana edo turkiana, Burruka egin behar da, Bai. gauzangatik, noski, bestela ze asperdura, ezta? Bai. Claro. Bale, ba ordun, guk hemen orain egingo duguna da, hau bandeja batian zabaldu, Eta oso fin geratzeko. Bai. Eta estaliko dugu labeko paperarekin. Bai. Eta Bale? labean azken 10 minutuan Bai? papela kendu Bai? eta... Bale.
bandeja ekarriko dut eta erakutsiko dizuegu nola sartu behar dan labean hau, bai? Bai. Horrentxe gatoz. Bueno, Tugba, ordun, hau ja zabaldu dugu, fin utzi dugu, bai? Bai. Horrela. Eta orain estali egin behar dugu. Vale, eta zuk estaltzeko ze truko erabiltzen duzu? Trukoa da, egiteko holan, Bai? eta busti pixkat. Vale, fenomeno. Eta ura ondo kendu, Bai, ondo kendu, eta gainetikan horrela geldituko da, hori da, peatuta. Eta horrela ez galduko humedadea, ez da? Lurruntze, klaro. Hau, labean sartuko bagendu, estali gabe, lurrunduko litzeke urdana eta sikatu ingo zan. Eta gu nahi duguna da bere saltxa hortan egostea eta gelditzea gozo-gozoa eta mardula, hori da. Eta orain, hau eramango dugu labera, 200 gradutara, ez dakigu zema denbora, ze labe bakoitza mundu bat da. Desberdina da, igual ordu erdi, 40 minutu. Bueno, nik usten dut ordu erditxo nau, prest daukagula, bai? Bagoaz labera. Beno, Tuba, 200 gradutara, 40 minutu, eta azkeneko 10 minutuetan paperak kendu diogu, daukan salda hori lurruntzeko eta kolorea hartu dezan. Hau prest daukagu. Zuk zatituko dezu eta nik jarriko dioldetxu gatxua? Venga. Bueno, hau, bizilagunentzako, etxekoentzako eta ondoko herriakontzako baita pixkat, ez? Oze? Ikusten dezute ze errex prestatu daiteken eta ze goxo. Eta ze goxo, plater orekatu bat, inungo komplikaziorik gabe, betiko barazkiekin, baina bueltatxo bat eman da, ez? Espezia hoiek, goxotasun hori, ez da? Gainera osasuntxua da. Oso osasuntxua da, eta hori ezkaratzean asko gustatzen zaigu, hori egia da. Zuek horrela jaten dezute? Bai. Turkian? Bai, ez da? Entsalada eta pixkat igual jogur saltzaekin eta... Bai, eske jogur saltxak egia da dena konpontzen dula. Guk jogur saltxari ez diogu gauza hondirik botatzen, baino limoi pixkat, gatza eta ze gehiago? Baratxuria. Eta baratxuria, bai, baratxuria oso goxoa dago. Bueno, guk hemen olio pixkat eta sagarran ozpina. Ze iruditzen zaizu? Ona, ez da? Gaurkoan, Tuba etorri da guri kontatzera Turkian nola kozinatzen dute, eta esaiguzu, nola esaten dezute honegin turkieraz? Afietoso. Afietoso, honegin, eta, bueno, urrungor arte barazkit artean. Bai. Eskerrik asko, Tuba. Zuri. Honegin. Agur.